Hizkuntza aniztasuna eskolan minorrak haur eta lehen hezkuntzako ikasleak hartzen ditu Bilboko Hezkuntza Fakultatean. Gero eta gehiago dira, gure inguruan, hizkuntza ofizialekin batera, gure ikasleek, haur hezkuntzakoek, zein lehen hezkuntzakoek, hitz egiten dituzten hizkuntzak. Izan ere, azken hamarkadetan, gurera etorritako etorkinen kopuruak gora egin du. Eta horrek eragina izan du gizartean eta ezinbestean aldaketa horiek guztiek eragin diote eskolari. Sortutako egoerak hezkuntza erronka berriak mahai gaineratu ditu. Eskolak prest daude ikasle horiei guztiei erantzuna emateko? Eta zu, prest zaude realitate horri erantzuna emateko? Aipamen honek galdera horiei eta beste askori eman nahi die erantzuna. Aipamena 6 kredituko 5 irakasgaik osatzen dute, jarraian azalduko ditugunak. Lehenengo 2 gaztelaniaz irakasten dira eta gainerakoak euskaraz. Ikastetxeko hizkuntza proiektua ikasgaian, izenak berak adierazten duenez, ikastetxeko hizkuntza proiektuen azterketa kritikoa egingo da. Ikastetxe baterako hizkuntza proiektua diseinatuko da eta egindakoak hobetzen ikasiko da. Ikasle etorkinei bigarren hizkuntza irakasteko didaktika ikasgaian, jatorri etorkineko ikasleen ezaugarriak, zailtasunak eta beharrizanak kontuan hartuta, horiei erantzuna ematen ikasiko da. Bigarren hizkuntza irakasteko metodologiarik egokienak ezagututa. Euskal Herriko hizkuntzak eta gizartea ikasgaian, kultura aniztasunaz, naiz kohesio sozialaz gogoeta egiteaz gain, politikak, ekintza instituzionalak eta eskolatze ereduak aztertuta, eskolari aurrera egiten laguntzeko irizpideak zerrendatu, planak proposatu eta eskolan lan egiteko proiektuak sortuko dira. Hizkuntza estandarra eta aldaerak eskolan ikasgaian, hizkuntza estandarraren eta aldaeren inguruko hausnarketatik abiatuta, oinarrizko kontzeptuak argituta eta hainbat esperimentu egin eta gero, haur eta lehen hezkuntzarako materialak sortuko dira. Hizkuntza estandarra, aldaerak eta jatorri etorkineko ikasleen hizkuntzak eskolan lantzeko. Azkenik, hizkuntzen didaktikarako ikuspegi berriak ikasgaian prestakuntza osagarria eskaini nahi zaio ikasleari. Sakonago aztertzeko, gaur egun, hizkuntzen irakaskuntzan garrantzitsuak diren hainbat osagai eta ikuspegi. Kontuan harturik, hizkuntzen trataeraren alorrean nolako aldaketak ari diren gertatzen hezkuntza sisteman, jendarteko mugimenduei eta joerei erantzunez. 5 ikasgaietako saioak teoriko-praktikoak dira eta ikasgai guztietan ez dago azterketarik. Irakasleen azalpenez gain, benetako kasu praktikoak ebatziko dira, eztabaidetan parte hartu, esperimentuetan, proiektuak diseinatuko dira, materialak sortu. Gainera, eskura bibliografia gaurkotua eta eguneratua izango duzue, saioetan jasotakoaz gain, gai guztietan gehiago sakondu ahal izateko. Honen bestez, naiz eta minorrau profesionalizantea ezten, aipamen honek IPIaren perfilera hurbilduko zaitu. Egunerokotasuneko egoeren aurrean, zer egin, zelan jardun, erabakiak zelan hartu ikasiko duzu. Azken batean, aipamen honetan, hizkuntza aniztasunari eskolan zelako erantzuna eman behar zaion ikasiko duzu. Hizkuntza eta kultura aniztasuna sarituko gara, eusle programaz, jatorri etorkineko ikasleen behar izanez, euskara ardatz harturik eta gainerako hizkuntzekiko errespetuz.